15 bat pertsonek osatzen dugun taldea gara eta den dena nik esango nuke hasten dela bilkuratan, gaien inguruan egiten ditugun bilkuratan. Eta bilkura hoietan, hasierako bilkura hoietan hiru iak deitzen duguna egiten dugu. Hiru iak batzen ditugu eta dira, ba, inguruan jasotako informazioa, familian, lagunen artean edo hoiek mai gainean jartzen ditugu. Irakurritako erreportaje asko ere fotokopiak mai gainean jarri eta bestela izen propioak ere asko irtetzen dira eta jartzen ditugu mai gainean. Batez ere erredakzioak bost pertsonek osatzen dute erredakzioa eta erredakzioak gidoilariak eta zuzendariak egiten duten bilkura da. Eta bueno, hor ere esandakoa. Izen propio batzuk jartzen dira, batez ere bizitza horiek iruditzen zaizkigulako interesgarriak eta bizitza horietatik asko ikasi daitekeela uste dugulako, ez? Bilkura hortan azkenean gai batzuk irtetzen dira eta gero gai horiek naiz eta guretzat oso interesgarriak izan, badago bezeroa, ETB eta orduan ETB-k eman behar dio gure gai zerrendari onezpena, ez? Eta onezpen hori iritsi artean ez dugu gauza handiegirik mugitzen, ze askotan, bueno, batzutan gertatu izan da, jartzen dituzula martxan gaiak, esfortzu handia jartzen dela, eta gero ETB-k ba, bertan bera botatzen duela, ETB-n erabakitzen duenarentzat ez talako, gai hori ez talako interesgarria, ez? Orduan, behin ETB-ren onarpena datorrenean, orduan, hasten da erredakzio lana. Eta erredakzio lana batez ere protagonista bilaketa da. Protagonista bilaketa eta egiten da inguruan aurkitu, gertuen aurkitu aldituzunak, eta gainera errepasoa egin izan dugu, eta egia da gure protagonista gehienak irten direla erredakzioko kideen herrietatik. Osea, zenbatu ditugu, eta Errenteria, Hernani, Irun, bueno, erredakzioko kideen herrietatik, egia da protagonista asko eta asko irten direla. Iturrietara jotzen duzu, eta horrela ere jotzen dugu zuen gana, elkarteen gana, eta elkarteek, bueno, ba, zuek eskaintzen dizkiguzue protagonista asko, ez? Urra honditanen protagonista izango diren pertsona asko. Eta gero ere hemeroteka lan handia dago, hemeroketekan bilatu eta askotan EITB bertatik pasa diren protagonista askoren kontaktuak agendan bertan sartuta daude edo dana dalakoa. Hor erredakzioak egiten duena batez ere da telefono dei pilo bat eta askotan protagonistekin beraiekin gelditu kafe bat hartzeko, urranditanen nik uste behar beharrezkoa dela askotan protagonistei giro oso batean sartu, protagonistak giro eroso batean sartzea eta askotan horri esker lortzen dira gero lortzen diren protagonistak eta euren inplikazioa ere ez. Programa honetan nik uste dudalako protagonisten inplikazioa, lantaldearen inplikazioaz gain, bueno, protagonisten inplikazioa oso beharrezkoa dela. Ez? Eta bueno, erredakzio lan horrek, bilaketa lan horrek eman alditu era guztietako emaitzak. Eman alditu, bueno, Mikel Legrande bezalako protagonista ikaragarriak, bera da, neska bat, egontzena kamara aurrean arazorik gabe nerabe bat kontatzen nola, bueno, badutxan sartzen denean eta bere genitalak ikusten dituenean, zakila ikusten duenean, hala ere bera neska dela eta inork ez diola kontrakoa esango eta horrela sentitzen dela, ez? Eta claro, hori kamara aurrean kontatzen dizun norbait izatea ikaragarria da. Ez gaude ohituta horretara, beste ikuspuntu bat ematen digu eta berarekin pilo bat ikasten dugu, ez? Bueno, protagonista hori izatea izan zen benetan ikaragarria. Baina beste protagonista batzuk, hainbeste funtzionatzen ez dutenak ere, ateratzen dira bilaketa lan honetatik. Badira telefonoz gauza bat kontatu, eta gero kamara aurrean jartzen direnak, eta kamarak askotan ez dakiz zer daukan, baina bai egiten duela protagonistak berak gauzak birritan berplanteatzea, eta zein kasutan izan zen ez dute esango, bueno, berari zor diogun errespetuagatik, baina egia da protagonista bat izan zela, telefonoz, baita kafe batean ere, berarekin kafe bat hartu genuen, eta kafe batean ere gauza pilo bat oso interesgarria kontatu zizkigunak, telebistan entzutera ohituta ez gauden gauzak kontatu zizkigunak, baina behin kamara aurrean jarri eta elkarrizketan hasi, eta, bueno,
argita garbi ikusi genuen buelta batzuk emantzizkiola buruari eta pentsatu zuela horrek izan zezaken eraginan eta horrek ba, bertan bera utzi zuen programa osoa bera ere kolokan jarri zuen beste plan batzuk bilatu behar izan ziren eta bueno alternatibak aurkitu behar izan genituen, ez? Hori protagonistak berak gauzak birplanteatzen dituelako. Beste batzutan protagonistarekin telefonoz hitz egin, urranditan euskaraz da. Orduan euskaraz bilatzen ditugu protagonista nagusiak. Telefonoz euskara maila nahikoa erakusten zuen protagonista bat aurkitu eta gero kamaren aurrean ez zuen horrelakorik ez zuen maila ematen. Protagonista nagusia zen, berak eraman behar zuen pisu osoa, hasierako ideia hori zen eta bere euskara mailagatik beste plan bat, B plana bilatu behar izan genuen, ezta? Bueno, bilaketa honek erredakzioak egiten dituen bilaketa lanak bai izaten ditu, ba gorabera hauek, ez? Eta zer uste dut bilatzen dugula batez ere? Nik uste Urranditanen erredakzioa batez ere heroiak bilatzen da espezializatu da hortan, heroiak bilatzen. Baina ez superbotereak dituzten heroiak, ez? Ez ditugu horiek nahi, guk nahi ditugunak dira bizitzak heroi bihurtu dituen protagonistak, ez? Eta heroiak dira erakusten duten bizitzan, erakusten duten indar horregatik miresgarriak direlako. Eta horietariko heroi isil asko egongo da. Baina guri heroi isilak hainbeste ez zaizkigu interesatzen, eskutuan egon nahi duten heroi horiek ez zaizkigu interesatzen. Azkenean behar ditugulako, kamara aurrean behar ditugulako. Eta behar ditugun heroiak dira, hori, euren indarra, miresgarria den indarra dutenak, baina kamara aurrean ere bilusteko prest dauden heroiak, ez? Horiekin ikasiko dugulako, eta horiekin lortuko dugulako, bueno, Amagoiak komentatzen zuen, hori, gizartea anitz, anistasunez betetako gizarte bat, ez? Eta gizartea transformatzen beraiekin lortuko dugulako. Azkenean, kamara aurrean ikusten dana ordubeteko Urranditan bat da, eta protagonista nagusitik zenbat aterako da. 30 minutu asko jota, baina berarekin, igual bi orduz egon gara, grabatzen, hori grabatzen. Eta beste ordubete, dena prestatzen eta zuetariko batzuek badakizue. Bueno, eramaten dugu material guztia, guzti hori deskargatu egin behar da, dan antolatu, lankideek dan antolatzen duten bitartean, seta prestatzen duten bitartean, erredakzio lana, nire lana, azkenean da, konfidantza giro bat sortzea protagonista horiekin, ez? Eta orduan, bi ordu izango dira kamara aurrean, eta beste ordu bete lehenago landutakoa, eta lehenago beraiekin hitz egindako lana ere hor dago, ez? Eta zertarako lan guzti hori, ba, kamara aurrean, pertsona horrekin, historia ahalik eta humanoena lortu ahal izateko, eta horretarako, sentimenduetan sartu ahal izateko, eta igual, politikamente korrekto dan esaldi horietatik pixkat ies egiteko eta sentimendue, barreneko sentimenduei esker horiekin ikasteko. Hori da pixkat bilatzen dugun helburua, ez? Bilaketa hau guztia, oraintxe deskribatu dizuedan bilaketa guztia hau ahaztu, ni informatibo mundutik nator eta informatibotan ez da egiten, albistegitan ez da egiten, ez dago denporarik. Erlojuaren kontra egin behar da lan, hori badakizu ez duek ondo, eta horiei dana janda eman behar zaie, prentsa oharra eman behar zaie, gauzak argi, gantxo batekin, eta dena modu simple batean. Hau, beste hau da, listo, titular argi bat, tuit baten antzekoa da, erakargarria izatea, eta hor gutxienez albistegietako kideak sartu daitezen, ez? Baina horrek ez dauka zer ikusirik Urranditanen egiten den bilaketa lanarekin, asko zere denporak gehiago dagoelako eta. Eta hori gero lanean eskertu egiten da, asko ez, eta emaitzean ere bai. Historio hon batek zer izan behar duen? Nik uste historio hon batek batez ere interes humanoa izan behar duela, eta Urranditanen azaldu diren historio guztiek interes humanoa dute, baina ikuspuntu berri bat ere eman behar dugu. Esan dakoa, askotan entzun ditugun esaldiak,
behin eta berriro errepikatu direnak, ez dira erakargarriak izango. Behar dugu gure dokumentalean edo gure ordubeteko saioan behar dugu hori ez nekien, hau berria zen, horrelako erreakzioak egotea, ez? Beste hau deskubritu dit. Adibidez, niri postasun haundien eman zidan, epa, saioa izan zen, bueno, umeen transexualitateari buruzkoa. Urrengo goizean kaletik joan eta pertsona batek esan zidanean, eske, eneukan, enuen ez da imaginatu ere egiten errealitate hau hor zegoenik. Nik transexualitatea prostituzioarekin, drogekin erlazionatzen nuen, eta zuen saioari esker ikusi nuen gure umeen artean dagoen erronka bat ere badela. Eskerrik asko. Bueno, horrelako erreakzio bat aurkitzea, hori da erreakzio osoari bete gehien betetzen dion zerbait, ez? Eta azkenean da beste ikuspuntu bat eman genuen alako, telebistan ez gaude ohituta horrelako ikuspuntu bat izatera transexualitatearen inguruan, ez? Orduan, nik uste ikuspuntu berritzaileak bilatu behar direla istorio onak izateko. Zenbat eta gertuagokoak egin, nik uste ere areta hobeto. Gertuagokoak egiten baldin badituzu istorioak, ikuslegoa, irakurlegoa egin dezakezu, ahalik eta gehien identifikatzea errealitate horrekin. Gainera, gertuagokoa bada, xehetasun gehiagotan sartu zaitezke, ez zara generalidadetan hainbeste gelditzen, kazetari lan aldetik ere sakonago joan zaitezke. Eta bueno, gero, zerbitzu publikoa garen enean, eta ja ez dinot EITB moduan, baizik eta nik uste medio tradizionalek ere garak ere bilatzen duela eta irrik ere bilatzen duela. Medio tradizionalek zerbitzu publiko bokazioa badute. Beste gauza bat da medio komunikabide berriak entretenimenduan oinarrituta daudenak eta entretenimenduari besterik ez diotena begiratzen. Baina, bueno, gu zerbitzu publikoa garen enean eta medio tradizionalako orokorrean hori diren enean, nik uste historio hon batek izan behar duela gizarte hobeago baten eraikuntzan lagundu behar duela bidegabekeriak salatuz, ez? Eta hori bilatu behar dugula. Eta bueno, guzti hau kontutan hartuta, zein uste duzue, urra handitanen eman ditugun gaien artean, asko daude, baina bat ekarriko dute, zein uste duzue zuek izan daitekela ingrediente guzti hauek dituen adibide bat? Transsexualitatearen abai, bota dut, beste bat. Motxiladun umeena. Bai, motxiladun umeena. Printzipioz, urtetan eta urtetan egon den errebindikazio bat. Presoen inguruko familiek behin eta berriro errepikatu duten diskurtsoa. Printzipioz hori, komunikabide batentzat hain entzunda dago, ez? Zero erakargarria izan daitekela. Baina presoen familiek jakin izan dute horri buelta bat ematen, eta erabat erakargarria egin dute motxiladun umeak, eta begira ze simplea. Esaten dugunean gauzak argi eta simple eta ez oso luze, eta hori motxiladun umeak horrek den-dena laburtzen du. Ideia argi bat da, eta erakustera goaz, bueno, errebindikazio zahar bat, baina beste ikuspuntu batetik. Eta historia humano bat da. Dudarik gabe. Ikuspuntu berritzailea. Umeen sufrimenduan etzen erreparatu. Askotan etzen erreparatu. Eta bueno, zenbat eta gertuagokoa, hobe. Historio hau kontatu ostean, piloa jende gerturatu zait, esanez. Eske gure eskolan piloa kasu daude. Bueno, nire alabak ezagutzen ditu bi, beste honek ezagutzen ditu beste bi, eta holakoak. Nik uste motxiladun umeak izan zela, bueno, adibide ezin hobea. Komunikazio kanpaina ezin hobea da, eta gainera erabat funtzionatu zuen. Eta ez dinot ja audientzia datuagatik, hori ere onena izan zen, urra honetanek izan duen audientzia daturik onena izan zen, baina askotan nahiz eta audientzia ona ez izan, bueno, taldeak badaki lan on bat dagoen edo ez. Baina eske honekin audientzia hoberena izateaz gain, taldea gelditu zen oso pozik emaitzarekin. Eta gainera, egin genuen komunikazio kanpainak egin zuen gauza bera. Komunikazio kanpaina zen motxiladun umeak. Fokoa jartzen dugu umeetan. Eta orduan guk
horixe hartu genuen, horixe iruditzen zitzaigulako berritzailea, umeen ikuspuntua. Gero leporatu izan digute, bai umeak, baina ez duzu gurasoei buruz hitz egin. Baina eske gu sartu gara bete-betean komunikazio kanpaina horren berak zabaldutako ideian, uste genuelako fokoa zela, fokoa jarri behar zela umeetan. Eta ume horiek bizi duten egoera erakusten. Ez? Euren abizenak ez genituen jarri, zergatik. Ba horrek suposatzen zuelako esatea, ume hauek dira, baina euren gurasoak beste hauek dira. Eta azkenean hori esaldiaren bigarren parti hori jarrita, fokoa galtzen genuen, umeengan galtzen genuen. Ez? Eta horrexegatik nik uste, foko hori mantenduta ikuspuntu berritzaile bat eman da, nahiz eta errebindikazio oso zahar bat izan, erreportajeak funtzionatu zuen primeran.